guztioi eta ongi etorri ekitaldi hontara. Lorpen ugari dira azken hilabeteek utzi dizkigutenak. Euskal emakumeak nazioarteko zein estatu mailako txapelketatan protagonista izan direnak. Hemen bildu zaretenak gure kirolaren protagonista eta eredu garrantzitsuena ere bazarete. Askorentzat erreferente. Lortu duzuena eta batez ere lorpen horien atzerik dagoen lana, esfortzua eta sakrifizioa aintzat hartu nahi ditu gaur Eusko Jaurlaritzak. Horregatik zuen lorpenetan murgildu aurretik, Eusko Jaurlaritzako kultura sailburuak Bingen Zupiria jaunak hartuko du hitza. Lehendakari, Emakundeko zuzendari nagusia, kultura saileko kideok, kirolariok, ordezkariok eta arduradunok, arratsalde on guztioi eta ongi etorri lehendakaritzara. Eskerrik asko gure gonbitea onartzeagatik. Gaurko ekitaldi honek helburu nagusi bat du. Jendaurrean aitortzea daukan inportantzia guztia emanda, Euskadiko emakume kirolariak egiten ari zareten alegina. Alegina eta lortzen ari zareten lorpenak. Bistan da, kopa, txapela, lehen postu eta lorpen asko izan direla azken aldian. Eta seguru gaude, handiagoak emango dizkiguzuela oraindik aurrerantzean ere. Hemen zaudeten guztiek lorpen importanteak izan dituzue 2018-2019 ikasturtean edo denboraldian. Zaudeten danak zarete, baina ez zaudete Euskal emakume kirolari guztiak. Eta ez zaudete danak gero eta gehiago zaretelako. Euskal gizartean gero eta emakume kirolari gehiago daude. Gero eta gehiago dira emakume aktibo eta aldunduak. Prest, pausoz pauso marka berriak ontzeko eta muga berriak gainditzeko. Datu positibo pare bat erreskatatu ditut ekitaldi honetarako. 2019an Basque Team Fundazioak inoiz baino emakume kirolari bekadun gehiago izan zituen. Guztira 64 ziren bekatuak eta hoien erdiak baino gehiago, 64tik 34, kirolari emakumezkoak izango dira. Eta beste bat, Rioko azken joko olimpikoetan Euskal Autonomia Erkidegoko 24 kirolari izan ziren. Eta horietatik 13 andrazkoak. Hemen ere erdia baino gehiago. Datu hauek hala ere ez dute errealitate guztia osatzen. Argi dago gizarte osoari begiratu ezkero oraindik ere asko geratzen dela egiteko. Egunero dago begien bistan kirolaren munduan gizon eta emakumezkoen artean dagoen arrakala. Según el último estudio Deporte y Actividad Física elaborado por el Gabinete de Prospecciones Sociológicas del Gobierno vasco, la brecha entre hombres y mujeres respecto a la práctica deportiva es de 13 puntos. El 70% de los hombres vascos dice practicar algún deporte frente al 57% de las mujeres. Y además, según la última encuesta de salud de la Comunidad Autónoma Vasca, el porcentaje de personas inactivas es 6 puntos superior entre las mujeres que entre los hombres. También por eso son tan importantes el ejemplo y el esfuerzo de quienes hoy acudís a esta lehendakaritza. Y por eso son tan estimulantes vuestros resultados y vuestros éxitos. No obstante, está claro que aún queda mucho por hacer para lograr una visibilidad mayor y mejor de la mujer en el mundo del deporte. El objetivo de este acto que nos reúne hoy aquí es reconocer en nombre del Gobierno vasco y en nombre de toda la sociedad vasca la dedicación, el esfuerzo y el empeño que os han llevado a conseguir tantos y tan importantes éxitos durante los últimos 12 meses. Pero también hay un segundo objetivo, y es el de contribuir a dar a conocer a toda la sociedad ese trabajo que realizáis día a día, ese trabajo que merece el aplauso y el reconocimiento de toda la sociedad vasca. Aitortu eta ezagutarazi, beraz. Asko geratzen da egiteko, baina egiten ari zaretenak garrantzi handia dauka. Modu nabarmenean egiten ari zarete aurrera. Partidaz partida, estropada, olatuz olatu.
Eskerrik asko eta zorionak. Aipatu dugu lorpen ugari izan direla eta lorpen horiek karri zaituztela gaur hona, baina irudiaren garaian ere bizi gara eta gian lorpen horiek ulertzea errazago izango da iruditan ikusten badugu. Denbora omen da lorpenen ardatza. Denbora lanean, denbora behar indarrak berreskuratzeko, denbora emaitzak heltzen ikusteko, denbora hobea lortu behar, denbora erik ez azken olatu hartzeko, azken saiakerarako, denbora hurrengo aukera ere iritsi bitartean. Eta denbora parametro ezberdinetan azken 4 urtaroek bizitakoak neurtzen du gaur egun gurean ditugun kirolarien handitasuna, horren zatia sikiera. Joan den urteko udazkenaren atarian Naomi Matthewri urtetako borrokak saria eman zion. Grappling disiplinan urrea jantzi zuen. Borrokan irabazteko borroka. Eta borroka ere jomugen ardatz. Udazkenak aurrera egin eta Irene Caminos izan genuen txapeldun. Trialean txikitatik elementu orotan saltoka eta azken urtetan kontinente berrietar ere jauzi eginez. Txinan izan zen taldeka garaien munduko txapelketan eta 5. banaka. Denbora aurrera, ostoek gure basoak biluztu eta hotza ere ate jokazela neguko kirolentzat bazen, neguko kiroleko emakumeentzat ere zer esana. Oian eta Leirotegik zilarra eskuratu zuten munduko curling txapelketan taldeka. Huyendo del frío y bajo techo también hemos tenido protagonistas. Era diciembre y en bádminton Clara Zurmendi vencía en la competición internacional Victor Wells en los Países Bajos. En el mismo territorio y en primavera volvería a estar entre las mejores en la competición, en el torneo Víctor Duji también, venciendo el Campeonato de España. Lambro garaia, horbela bideetan eta lokatza ere lehiarako aitzaki. Urtearen hasierak aingurea den kroserako garaia zekarren. Trajas Gebre, Elena Loyo, Irene Loizatek zilarra herriatzi zuten kluben Europako cross txapelketan. Garai berean Espainiako txapelketan, garaipena nahikari Roman Ortizek eskuratu zuen, cross egokituan. Maitetxuk, Trajasek denboraldi bikainari hasiera eman besterik ez zion eman, ondoren Espainiako cross txapelketan garaia izango zen 10.000 metroko pista estalikoan berriro azkarrena izanik,
Atletismoak emandako sarian danan, Teresa Errandonea ere, 100 metro esiko lasterketan izan genuen txapeldun. Y otras dos, sin competir contra el crono, pero hábiles en las coordenadas espacio-tiempo, conseguían también la victoria y se proclamaban campeonas de España. Mayalen Aspe en salto con pértiga y Arantza Moreno en lanzamiento de jabalina. Atletismo pista hiltzeekin ondo zapaltzen da, baina zelaian takoak luzeagoa behar du. Martxoan, neguaren azken kolpetan, Amaia Erbina eta Lider Bina Europako txapeldun izan ziren errukbian. Udaberria ate joka, azken elurrak mendi magaletan eta nahiak inkozez mendiko eskian lorpenak pilatzen. Munduko errelebu proban zilarra jantzi zuen munduko kopako sailkapen nagusian bigarren izan den urte berean. Helene Alberdi ere garai hartan Espainiako txapeldun distantzia hartaineko duatroian eta martxoa amaitu gabe Leire Garai eta Leire Txaniz Master Cupeko garai izan genituen pilotan. Sumidas ya en abril, Mayalen Oyarzabal se convirtió en campeona de España en esquí freestyle. La nieve sucumbiendo a las temperaturas más cálidas y la primavera floreciendo en nuestros montes y también en lugares más lejanos. Japoniako penditz pikoenetan emakume euskalduna garaie. Kilometro vertikalean, Oiana Azkorbe Beitia indartsuen munduko zirkuituko lehen proban. Mendian lasterka, Ainhoa Sanz ere protagonista Europako txapelketako Behia Sky Race proban. Una temporada en la que lograría el bronce en la disciplina Sky y también en el Campeonato de España. Udaberria gurean dagoeneko, baina latitude berrietan urtaroak euren lege propio eutsita. Hego Afrikan negu hasi berri, negu berria, denboran atzera, eta bertan gurutze Frades Ironmanean zilarra lortuta. Handik urrun, Mexikon Monterreiko torneoan nagusi genuen Garbinen Muguruza. Competiciones individuales, algunas, otras por equipos. La Real Sociedad de Hockey Hierba se proclamaba subcampeona del Eurohockey Club Cup. El mes de mayo había llegado y las chicas del balonmano Vera Vera eran campeonas en la Copa de la Reina y subcampeonas de Liga. Y en el fútbol, la Real se alzaba con la Copa de la Reina en una victoria histórica. Algunas de las protagonistas, casi todas de estos triunfos nos acompañan hoy, pero dos de ellas nos van a acompañar aquí arriba para que nos cuenten cómo vivieron esos logros. Txalo batekin egingo Diego Herrera, María Sun Quiñones eta Maider Altunari. Bueno, María Sun, duela egun gutxi izan duzue aukera, lorpen handi hura, Donostiako pelodromoan, pantaila handi batean, dokumental batean, berriz ere bizitzeko, ikuspegi desberdinetatik sentitzeko eta angelu berrietatik agian berriro emozionatzeko, ez? Nolako izan zen esperientzia hori? Berezia, ez? Azkenean, gu normalian jokatzen, zelaian jokatzen dugu, ez? Eta ez gara armaietan egoten, oso polita izan zen, berezia, familia artean, lagunen artean, taldekide guztiak egon ginenan bertan, lehengo egunen edo lehengo hilabetean pasatutakoa ikusteko, ez? Azkenean, berezia beti beraien artean egotea eta beraiekin entrenatzea. Polita izan zen, ze azkenean baita, zinemaldiko astean guretzako ere tartetxo bat, eskuratzea polita bai gizartearentzako eta bai emakume kirolarentzako. Zinema izar tarte batean bihurtu zarete, baina berriz ere denboralia martxan da, ez dakit aldatu den, beste zelaietara jo eta zuek nola hartzen zaituzten, lehen ere talde sendoa zinaten, zalantzarik gabe, baina garaipen horrek ez dakit beste errespetuz edo begiratzen zaituzten arerioek. Finaleko, erreginaren kopako finaletik ostera, ikusi da, Reala pixkat gorago dagoela, ez? Azkenean, ikusi dugu azken urtetan gainontzeko taldeak guregan fokoa piztu dutela, ez? Azkenean, leheno, igual aurrez aurre jokatzen genitun partiduak orain taldeak gehiago izten dira atzean, defentsiboki gehiago lantzen dituzte gure aurkako partiduak, eta hori ere guretzako zaila da. Azkenean gure jokoa egiteko zailtasun handiagoak eukitzen ditugu, baina hori ere polita da guretzat. Maider, gogoan dut urteak atzera, oso gaztetxo zinen, 15 urterekin 2011 urtean, Realeko jokei taldea hortze bilen, garai batean lortutako lorpenurak, haiek berreskuratu nahirik, garaipen hori noiz iritsikote zen, eta azkenan iritsi zen 2013an, 2018an, eta zuk garai guztia azken hamarkada hori bizitzeko aukera izan duzu oso gaztea bazara ere. Nolako izan da hamarkada hortan taldeko kide,
eta esan genezake bi garaipen horien arteko jokalari ardatzaari izan zerela neurri batean. Bai, bueno, ia da azken urte hauetan beti lehenengo postuan, bigarrenean egon garela, eta 2013an bizi genuena oso polita izan zen, eta gero ja 2018an ekipo talde berri bat, gaztez beterikoa, ez ginen favoritenak, eta bueno, azkenean sorpresa egin genuen, eta titulua lortu genuen, eta horren esku aurten jokatu genuen euro jokeia, txapelketa oso polita izan zen, eta azkenan zilarra ere lortu genuen eta kristona izan zen. Aipatu duzu jende gaztea iritsi zela, aurten ere aurpegi berriak eta gaztetasuna taldearen ezaugarri nagusietakoa, erronka berriak ere badatoz. Bai, aurten jende asko jokeia utzi du eta aurten gazte asko egongo gera. Aurten tokatuko zaie beraiei responsabilitate gaiago eukitzea, eta zaharrenok lasaitasuna transmitituko diegu, beraiek lasaitasunez jokatzeko. Bueno, biei txalo batekin agurra egingo diegu, eta batez ere zorionak bioi lorturikogatik eta zorterik onena denboraldi berrian. Tras las palabras de María Asun Quiñones y de Maider Altuna, nos vamos acercando poco a poco a los logros más recientes también. Aún estábamos en mayo cuando Itziar Zabala consiguió vencer en la clasificación general de la Copa España en escalada en bloque. También buena escaladora, pero sobre la bicicleta, Lourdes Oyarbide lograba en junio el Campeonato de España. El verano llegaba y varios deportes acuáticos asumían su protagonismo. Arraun olimpikoan, raspas taldeko arraunlariek, biko, lauko eta zortzi eta patroieko ontzietan lortu zuten garaipena Espainiako txapelketan. Virginia Díaz daba una exhibición venciendo el Campeonato de Europa y en el Mundial de Ottensheim meses más tarde confirmaría su plaza olímpica. Aulki finkoko arraunean Orioko neskak izan dira nagusi, uda guztian zehar, bai ligan eta baita Kontxako banderan ere. Raquel Mateorentzat ere udak berri onak ekarri izan ditu. Joan den urteko Espainiako txapeldun izan zen eta Europako azpitxapelduna ere. Aurtengoan emaitza honei esker Tokioko txartelarekin amesteko aukera hori mantentzen du. Bera ere goian nahi dugu gurekin hitz egiteko. Txalo batekin egingo diogu harrera. Raquel Mateori. Bueno, Raquel, en tu caso también resulta inevitable preguntar por esos años atrás. Recuerdo aquellas entrevistas cuando te iniciabas prácticamente en el paratriatlón, cuando el ensayo-error era prácticamente la forma de ir adaptándote a ese nuevo abanico de opciones que te ofrecía el deporte. ¿Qué ha cambiado desde entonces? ¿Cómo crees que ha cambiado en tu forma de plantearse este nuevo reto, los nuevos juegos, estas temporadas? Bueno, la verdad es que lo de ensayo-error es el pan de cada día, ¿no? Porque, sobre todo en la manera de correr, porque hay nadie más que yo sabe cómo cómo adaptar mis adaptaciones personales de mi pierna o cómo saltar diferente. Entonces, claro, estoy siempre queriendo correr más rápido, ¿no? Y de cara a Río, pues corría nada que ver con cómo corro ahora, pero ya te digo que el ensayo-error es cada día. ¿Cómo está siendo este camino, este ciclo olímpico en el que además, en vuestro caso, el ranking marca la plaza, exige estar sumando puntos, siempre pendiente de lo que avanzas y lo que retrocedes? No sé, hay cierta tensión, pero también la experiencia de unos juegos atrás, ¿no? Sí, claro, porque de cara a Río, pues yo nada más que llevaba 2 años haciendo triatlón, entonces claro, me vino así un poco, ¿no? Porque quién iba a pensar que 2 años después de hacer mi primer triatlón podría estar en los Juegos, ¿no? Y bueno, pues hubo la oportunidad de que mi categoría había salido de cara a Río y bueno, conseguí la plaza, pero al final eran 2 años, ahora no, son 6 los que llevo y ha cambiado mucho. Sí que es verdad que para nosotros, aunque hablemos de Juegos a Juegos 4 años, mi clasificación de cara a Tokio empezó el 28 de junio con una carrera en Montreal y es 1 año, hasta el 30 de junio del 2020. Entonces, claro, pues como bien decías, depende de la carrera, ahora subo, ahora bajo, pues a día de hoy estoy 6ª en el ranking Tokio y claro, van las 9 primeras. La 10ª suele ser invitación, pero claro, yo no quiero ir con invitación, yo quiero ir por méritos propios. Entonces, pues bueno, espero subir a una plaza, pero si no, pues por lo menos quedar ahí y a ver si consigo la plaza y evidentemente si consigo la plaza, pues yo creo que lo puedo hacer mucho mejor que
que en Río, porque ya te digo, simplemente solo ya no en nadar y en bici, que también he mejorado, sobre todo corriendo. Y bueno, pues si consigo hacer algo más que en Río, que espero que sí, porque yo cada día me levanto diciendo que voy a estar en Tokio, porque creo que es lo que tenemos que pensar, aunque evidentemente todos los que somos deportistas sabemos que tenemos días buenos y días no tan buenos, ¿no? Pues al final, como el despertar cada día de yo quiero estar en Tokio, pues bueno, yo creo que eso ayuda a esos momentos que no son tan buenos. Raquel no solo ha crecido como paratriatleta, ha tomado una experiencia en las entrevistas que hace 6 años no tenía. Raquel, te deseamos mucha suerte en este camino a Tokio. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, las victorias no han cesado. El verano trajo consigo más celebraciones. En agosto, las chicas del Atlético San Sebastián de softball se colgaban el oro en el Women's European Cup. Begoña Lazkanok Europako jokoetan eta munduko txapelketan lehiatu du txartel olimpikoaren bila, 2018an berriz, K1 5.000 metrotako Espainiako txapelketa eskuratu zuen. Konturatzerako uda ere azken txampan murgildu zen, eta bero handiena usatzen hasia genuen, baina Miyazakiko hondartzan beroa eta ezetasuna zera. Dagoeneko adibide izan ziren eta erakutsi ziguten datorren Tokioko Olinpiar Jokotan biziko duguna. Bertarako txartela eskuratzetik gertu izan ziren gure neskak mundial oso ona burututa. Nadia Erostarbe gainera, Héroes de Mayo Ikikepron garaipena lortu zuen maiatzean eta mundial 13. postuarekin amaitu. Ariane Ochoa 41. izan zen mundialean, baina aurten Royal St. Andrews Hotel por Alfred Classicen garaipena lorturikoa dugu. Eta eurekin beste euskalduna munduko txapelketan 15. izan duguna. 2018ko taldekako munduko txapelduna Erostarberekin batera. Eta Zarautz Pro txapelketan zilarra lortu duena. Berarekin ere, hitz egin nahiko dugu, beraz txalo bat Letizia Canalesentzat. Beroa pasa izan genuen Milezakin. Bai, bero ikaragarria, ez? Ez gaude ohituta, baina, bueno, moldatu ginean, ez? Moldatu ginean, urte hona izan da, Letizia, gure surfarentzat, bakoitzak banaka lorturiko ez gain munduko txapelketan itxura oso sendoa mantzen utelako. Batez ere Nadia eta zure txartel olimpikotik gertu izan zinaten munduko txapelketa hortan. Ez dakit horrek baieztatu ote duen aukera hori egiazkoa dela. Erronka zaila izanik noski, pixka bat gertuago ikusten ote den. Bai, bueno, mundiala guretzako oso ona izan da, Egia da oso gertu garela plaza olimpikoa eskuratzeko, baina bueno, eman genuen gure indar guztia, azkenean ez gaude ohituta hainbeste manga egitea egun batean, baina bueno, pozik egon bergara, ez? Eta bai, plaza oso gertu ikusi dugu eta bueno, egon gaitezke horren urtean, ez? Oraindik ez dakizuen munduko txapelketa non izango den, edo agian azken egunetan berririk izan ote da, baina dagoeneko munduko txapelketa hori buruan eta begiradan baduzu, ez da? Bai, azkenean Tokiorako bidea da, ez? Gure helburua bai, hori uste du, ez? Gure helburua Tokiora joatea da, biak gaude hor lan egiten, egunero hori, Raquel esan duen bezala, ez? Egunero jikitzen gara ideia horrekin eta bueno, hori aurtengo mundiala ikusita, bueno, indarra dakagu urrengo mundialerako. Indar asko eta zorterik onena bide horretan, Letizia. Vale, eskerrik asko. Letizia Canales. Bueno, pixkana, azken garaipenetara ere hurbiltzen. En los albores del otoño y con el verano ya dando sus últimos coletazos, el Campeonato de España de Ciclismo en Pista nos dejó un sinfín de medallas de oro. Tania Calvo, Irene Usabiaga, Ana Usabiaga, Ziortza Isasi y Aroa Gorostiza fueron protagonistas en el estatal de pista. Baita sokatirako neskak ere. Gaztediko neskek zilarra eskuratu zuten Irlandako Europako txapelketan. Ilabete batzuk lehenago lortu zuten brontzea Euskadiko selekziokoek Hegoafrikako mundialean eta bertan kluben lehian Gaztediko neskek ere zilarra eskuratu zuten 540 kilokoan. Sokatirak poz handiak eman dizkigu, azkenaldian ezin ahaztu Gomako podio historikoa, bertan Gaztedi Badaiotz eta Ibarra podiumean igota. Udazkena berriro ate joka zen. Munduak 375 itzuli eman dituen denboran pentsa zenbat lorpen.
zenbat amets eta zenbat emakume izan ditugun euskal kirola lau haizetara ezagutarazten. Denbora elementu aldakorra da, baina lau urtaroek irudikatzen dutena izebergaren tontorra besterik ez da. Atzean dagoen lanak denbora luze eraman duelako. Urteak maila gorenera iristeko lanean, bidea luzea izan delako eta lorturikoak neurri batean merezi izan duela sinistarazi digulako, zuen gandik eta zuentzat honako txalo zaparra da. Eta ekitaldi honen amaierara dagoeneko iristen ari gara, eta noski, urrena hitzartzen, Iñigo Urkullu lehendakari jauna izango da. Sailburua, Emakunderen zuzendari orokorra, Kiroletako ekintzeko zuzendari jauna, Bastimeko koordinatzailea eta kide guztiok, kirolariak zaretenok, kirola egiten duzuen talde kide eta taldeetako ordezkariok, goi ordezkariok, jaun Andreok, ongi etorri. Bi hitzetan, hemen hainbat aldiz, txalo zaparradak ere jo egin ditugu, baina nire aldetik ere zorionak eman behar dizkizuet, zorionak eta eskerrak, zorionak eta eskerrik asko beraz. Zorionak bertaratu zareten emakume kirolari guztiei lortutako garaipen eta lorpenengatik. Zuen arrakastak guretzat balio bikoitza dauka. Batetik kirolaren zein berdintasunaren ikuspuntutik. Askotan esan ohi dugu eta esango zitzaizuen ere, baina nik ere esan egin behar dut, eredu bat zarete, zuek guztiok eredu bat zarete. Lanean jarraitu behar dugu, neska gazteek ikustezaten nahi dutena izateko eskubidea eta aukera daukatela. Os felicitamos por vuestros éxitos deportivos. De eso se trata, de felicitaros también por vuestros éxitos deportivos, pero también, o sobre todo, por vuestra ejemplaridad. Y esto es lo que queremos reflejar en este acto de lehendakaritza. El éxito sí viene acompañado de la felicitación, pero el éxito sabemos que viene acompañado tras el sufrimiento, el sacrificio, y en este sentido os tenemos que felicitar por vuestra ejemplaridad. Vuestro ejemplo anima a las niñas y a las jóvenes vascas a practicar más deporte y al conjunto de la sociedad a seguir trabajando por la igualdad. Las dos cosas, trabajar por el deporte y por la igualdad. Somos conscientes de lo dura que es la vida de la deportista de élite, conscientes de que ser mujer y deportista exige un sacrificio añadido. Además, en muchos casos, practicáis disciplinas que no cuentan con un reconocimiento mediático masivo. Y esto es algo que también estamos trabajando desde la Comisión Begira, desde lo que son los programas también del ámbito de Emakunde, como también del ámbito del Departamento de Cultura, Política Lingüística, de la Actividad Física y del Deporte. El acto de hoy queremos que sirva como reconocimiento, por lo tanto, a vuestro éxito y también como aportación para hacer más visible vuestro esfuerzo en todas las disciplinas deportivas. Bukatzeko balioak nabaritu nahi ditut edo nabarituko ditut. Zuen kirol jardueran ikusten ditugu, herri honek, mundu honek, beharrezko dituen balioak. Ahalegina, lanaren kultura, kiroltasuna, begirunea, elkartasuna. Baita talde lana, elkarlana edo auzolana ere. Gure herriaren balioen enbasadorerik onenak zarete hau isladatzerakoan. Oso harro gaude Euskadi Basque Countryren irudiona zabaltzen eta indartzen duzuelako zuotariko bakoitzak zuek guztiok. Zuen ahalegin bakoitza beste urrats bat da berdintasuna lortzeko bidean. Zuen garaipen bakoitzak bide berriak irekitzen dizkie ondorengoei. Zuen lorpen bakoitza urradura berri bat sortzen du kristalesko sabaian, emakumezkoen eta gizonezkoen arteko berdintasuna helburu delarik kristalesko sabai horretan. Beraz, zorionak eta eskerrik asko guztioi.
Beno, amaitzeko gutxi falta zaigu, baina behin hainbeste kirolari hemen elkartuta argazkiare atera barko dugu, beraz, argazkilari eskatuko dizuegu ona gora igotzea, vamos a pedir a los fotógrafos que os subáis, por favor, aquí arriba, eta kirolari eta agintariak mesedez, zutitu zaitezte argazkirako, nos ponemos en pie para que la foto nos pueda retratar de pie. Venga, txalo bat zuentzako. Eta amaitu aurretik, oraintxe jakinarazi dute Realak baduela opari bat lehendakari jaunarentzat, beraz, hau izango da unea horren entrega egiteko. Jokin Aperribai Realeko presidentea eta Iñigo Urkullu lehendakarien jaunaren arteko agurra, eta Maria Asun Quiñones eta Maider Altunak egingo diote kamiseta horren entrega Iñigo Urkullu lehendakariari. Beno, txaloak, eskerrik asko Realari opariagatik, eta horren bai, ekitaldi amaitutzat emango dugu, badugu luntxa, zuek elkarren artean zoriondu eta elkar ezagutzeko, eta beste behin ere, zorionak lorturikoagatik eta beste bat arte, ondo izan.